etxean, garaipena kies egin dizu eskutatik, kanpoko taldeak eraman du, baina konta duzu pixka bat nola ikusi duzu taldea. Gure ibilbide gora beratxun jarraitze deu, dauzkau minutu oso onak eta beste minutu batzuk oso txarrak, ez daukau erdibideik momentu hontan, eta gaurko partiun, erdioi okerrago izan da, beste erdiona baino, eta partida beste taldeak eraman du. Bigarren laurdenen partio politia indeu, partiun sartu gai, hirugarren laurdeneko momentu batzutan ebai, baina dauzkau itzalaldi batzuk, orain arte, galdu ditugun partio guztik, galtza eraman digutena, eta espero du, partzialka jolastu barren, konstantzia hori irabazte deun, asteetan zehar. Hombre, pues partidu nahasia izan da, eta zait, baloi asko galdu diteu lehenengo zatin, eta igual hor lehenengo zatin ikostatu zaigu, gero bigarrengo laurdenen pues bai remundatu deu, gogorrago defentsi deu, zonan sartu beha eta bizkat atasku india behaiek, eta azken deskantzua pues, berdinduta jatu beha, eta gero pues, pentsagatzen genuen bigarrengo zatin gauzako betuen jarraitu, baina azkeneko laurdena berriro eren hasin geha, baloi asko galdu, ez ditugu tiro oso onak aukeratu, eta behaiek ordea bai sartu dituzte, pare bat iruko azkeneko momentun, eta hoi izan da guri partidua bakarri diguna. Lehengo astean izan zen partionen errepikapen bat, galtzen hasi ginen hasieratik, alegin egin genuen, partia berdindu genuen, eta berriz ere ondo jolastu arren bigarren zatin, beste momentu txar baten partida galdu genuen, eta gero nahi deunen ezinezkoa da partidioik irabaztea. Pixkanaka joango zarete guzti hori konpontzen, ez, entrenamentutan eta? Hoi da alegina, bestela ez ginak egongo astero hiru aldiz entrenatzen oso ondo igea, eta esaten bezala entrenatzen bezala jokatzea, gure kasunez da, oso ondo igea entrenatzen, jendea gogotxuari da, eta espero du porrotonek gogortan kalte zitea, eta jendea oraindik gogotxu etortzen jarraitzea, eta nik uste partiduz eta entreno, hobetzen jungo gehala, eta espero du garaipenak laizter iristea. Gogotxu beti da bitza. Entrenan dutan oso gogorre entrenatzen dute beti, partiduta beti gogokin etortzeia, hoi ezin zaie ez eskoa esan, eta seguro gaur eta gero gogo gehiokin jungo gehala aurrengo partidura, hoi seguro. Urrengo aste bura berriz ere kanpora joango zarete ez? Bai, urrengo asteen kanpon daukau, Bilbo alden daukau, Azkartzaren kontra, etxetik kanpo liga hontan jolastu daiteken partidurik zaienetarikoa, baina momentu hontan talde ikusita gehala gai oberena eta txarrena egiteko, espero dugu bi partidutan txarrena eman deun bezala, urrengo partidun oberena ematea. Geroz eta partidu gorrak geroz eta gogo gehiagokin jungo geha, eta azkenen gaur gai berez pentsatzen genuen igual atletizoren ekipo baten aurka partidu errexak izango zaba, baina partidu errexak ez daude. Con lo cual partidu gogorrak dena dira. Azkartzan aurka, gaur inkelin aurka, eta beti izutu jagat.